Uinen hildoan EHZ Festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Nien ez horretzen elpiren idazketan parte hartu nuela, baina bai sartu nitzenan baginula hori esku hartan. EHZ-aren hitzarmen delakoa edo baloreak zein diren. Batzua iruditzen zitzaigun, idatzia bazela, baina gero feminismoaren praktikan eta hausnarketan ez ginula lanketa seriosik eta bakarrik hitzetan ginela feministak. Eraz, izan zen ala ere eztabaidak, bai bulegoan eta martxan emateko brigada hau bela, ez da izan gauza bat evidentea izan dena. Nik uste dut kontestualizatu behar dela garaia ere, 2013 urtean iparraldean feminismoak ez zuen inongo indarrik, baziren hola tale batzuk. Baziren mugimendu batzuk, baina indarra feminismoak ez zuen. Martxak 8, azarako oso gutxi biltzen ginen elkarretaratzeak iteko. Gaur egun beste realitate bat duguna, eskerrako garatuz joan den borroka bat dela. Eta beraz, feminismoa egiten ginunean, nahiz eta batzontzat argi izan, bai feminista ginela, baina kontzientzia, hausnarketa, praktikak ez ziren erabat ez zuten bat egiten feminismoarekin. Elorri Arinen hitzak entzuten genituen. Brigada Ubelaren sortzailetarik bat izan zen Elorri duela 10 hamarkada bat, baina gehiago EHZ Festivala Lekornen kokatua zen garaian. Deigarria da festivalaren lehenengo 17 edizioetan erasoen aurkako neolako protokolorik plantan ezarria izan etzela ikustea. Garai bateko hutsuneen eta geroztik emandako aitzina pausuen historia ere bada gurea. Entzun bertzela Arrosan jo zuen Soldalui taldearen kantu hau. Mugimenduan eta eraldaketan den egitasmoa da EHZ. Batzuek, gaur egungo gazteria duera 3 hamarkadatakoa baino individualistagoa dela dioten arren, 600 laguntzaileak atxikitzen dugu gaur egun ere, proiektua usutik. Hiperkoherentziaren seka itxuki abiatu gabe ere, festivaleko 3 egunak eraiki nahi ginuken jende librez osaturiko Euskaregi Askearen erakusgarria izatea nahi dugu. Bide horretan, ezinbertzekoa da Brigada Ubelak mota orotako zapalkuntzen aurka egiten duen prebentzioa eta protokoloaren kudeaketa. Komisio honek besta giro seguru eta sanoa sortzeko helburua nola ulertzen duen azaldu digu Anairiak laguntzaileak. Funtzio bikoitza ikusten diot. Lehena da festivalaren 3 egunetan espazio seguru bat izaitea. Protokolo bat ezagiz erasoen kontra. Eta gero beste funtzio bat ikusten diot, urte osokoa, dela lanketa feminista bat eramaitea gehien bat EHZ-tako laguntzaileekin. Sistema cis-heteropatriarkalan ikusten ditugu gorputz desberdina initz zapalduak direla. Eta zapalkuntzak interseksionalak direla. Eta beraz, gure feminismoa, EHZ-takoa, pixkat interseksionalitate horren aldetik lantzen dugu. Oinarri horiekin eta ikuspundu horretatik sortu eta aplikatzen du Brigada Ubelak EHZ-tan erasoen aurkako protokoloa. Gure protokoloa eraso homofoboen kontra da, eraso ahazisten kontra, eraso seksisten kontra, matxisten kontra. Eraso guziak grabea dira, baina lanketa batzen ondorioz eta pixkat multzotan ezagri ditugu erasoak, beraz badira A formako eraso batzu, B formako eraso batzu edo C formako eraso batzu. Ezagri ditugun irizpideak lotua dira integritate fisikoa eta integritate moralarekiko eta zeinetarain unkia diren. Eta eraso desberdinen parean, EHZ-tak edo Brigada Ubelak erantzun desberdin batera maiten du. 2012 eta 2013 alde hartan baina, protokolorik etzen niun Ipar Euskal Herriko ekitaldietan, eta dena lehen aldiz egin behar izan zuten lehen Brigada Ubeleko kideek. Elorri Arinek ongi oroitzen du.
Gure helburua zen, alde batetik, zenbaki bat ematea martxan, protokolo bat ematea martxan, prebentzio gune bat izatea xoko bat edo zer gerta, eta baita ere informazioa emateko, feminismoaren inguruan bagian aldizkari batzuk, liburu batzuk. Bestalde bazen ere EHZ-ako kideak formatzea, sortu genituen tailer batzuk, horatzen naiz Lekornen egin ginula muntaketa garaian sexu genero jolen tailer bat. Eta egia da, zela biskat, nun gira, ze ari gira kontatzen, biskat txinatarrez hitzeite maginun bezalez. Protokoloa ere maginunean martxan, ez zen oraindik egoaleko jendeekin asko lan egin ginun, bilgune feminista eta horiek jadanik martxan emanak ziren egifestetan edo zein festivaletan olako protokoloak, eta oraindik iparaldean ez zen martxan olakorik. Beraz, protokolo bat zer den, nola martxan eman, zegin behar den, horatzen ez, tabernari arduradune joaten ginela orkestera zer zen, eta pixkat, ez txokatu, baina zen hau zer da, eta nola jokatu behar dugu, ez jakintasunetik asko. Gaur egun, adira zehatxetan ematen da lahma bat, irudi batzuk ematen dira, eta hor ikusten da, badela, hobekuntza handiak egin direla EHZ-etan eta feminismoaren borrokan. Aina Iriarten ustez, gaur egun behar bezain normalizatua da protokoloaren presentzia, ñabardura, oraindik ere pedagogia lan handia baitute Brigada Ubelekoek. Atxemaiten dut Eurokogean, jendeak atxemaiten duela, laguntzailek atxemaiten dutela, beharrezkoa dela protokolo bat izaitea eta EHZ eta gune seguru bat izaitea. Eta hori onartua da, eta ez dugu sekulan ukan frontalki norbait egiten etzela behartua eta etzela deus balio protokolo bat ukaitea. Baina gero gai espezifiko batzu aipatzen ditugularik edo jajera espezifiko batzu, batzutan badira jajera batzu pixkat haien burua zuritzen dutena edo babesten dutena haien laguna, eta hortan da zailtasuna, eta horrek ere argi uzten du lanketa feminista behar dela eraman eta segitu behar dela eramaiten EHZ-etan eta laguntzaileekin. Ne ustez, martxan eman ginunean Brigada Ubela, kontutan hartu behar dugu hobekuntzak izan direla, baina behar dela ere denbora gizarte bat aldatzeko, jendarte bat aldatzeko, eta ez dela egun batetik bestera jendarte parekide bat sortzen. Batez ere existentzia handiak bat direnean, kidegoen partetik, bai barne mailan eta bai gero kanpoko mailan. Baina txuku pentsatzut bere lana ematen duela. Eta 3 egunez egiten dugun Brigada Ubela, urdina Ubela agertzea, protokoloak martxan ematea, hitzaldiak, badu bere fruitu, ematen du bere fruitu 3 egun hauetan, eta gerora ere, ez da antzibar, hasten dela, justu uda hasieran, eta gero egiko festetan badu bere eragina. Gaur egun gerozta gehiago entzuten dira protokoloak martxan, festa handiak egiugaz bezala, korrika bezala, martxan ematen dituzte olako dinamikak, egi festetan ere erasoen kontrako gune seguru bat, beraz, bere fruitu ematen du, EHZ-etak praktikan ematen dituen festa egiteko moduak, ikuste baduela bere eragina ondotik ere udan pasatzen diren festen inguruan. Dena aldatzen da, kantatzen du Ines Osinagak. Festivalean ere, eraldaketak segi dezala.
ez eta ama mazarrak bisaiz dena aldatzen da beraz ez harritu aldatzen banaiz dena aldatzen da Zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala. Baraje urrunotan ni aldatu naizen bezala. Festivala aldatzen den festivalak ere aldatzen gaitugu aur, pertsona gisa. Prozesu horretan, aldatzen da festivalean dugun implikazioa ere. Baina zerk eramaten du gaur egun Ipar Euskal Herriko gazte bat, festivalean ardura gehiago hartzera. Intzak Azamazu gaur egungo teknika komisioko arduraduna da, berriki bizitu du prozesu hori. Joan nintzen festivalera eta urte hortan gaztetxeko lagunekin, Siberukoekin, joan nintzen muntaketara laguntzaile gisa, ustez, nintzen bate oartzen nolako gauza zen, nolako antolaketa, nintzen oartzen hortaz, ikusten nuen festival bat, baina ustez, nintzen bate konsiente, bazen lan guziaz gibelean, baziren komisio guzietaz, eta beraz, joitan lehen aldian ertxezadara ez nuen bate uste, ustez, implikatuko nintzenik egin hortan edo laguntzaile gisa bai, baina ez dakit, ez zen hain pentsatua intzinetik. Ustez festival garaian nintzen hainbeste oartzen baziren postu guzietaz, baina muntaketa garaian, hor bai ikusten dituen garaian nor ziren katina, zuzinen ere teknikan horrek nahu interesatzen beraz hori soiten nuen, baina teknikaren lana muntaketa garaian animalikoa da, zinez sobera maitatu nuen eta ahitua nintzen egiten zuten lanaz. Sobera untsa, ustez, pentsatu nuen mementu horretan, nik ere nahi nuke hola implikatua izan, egiazki gogoa emaiten zidan, agiri zen, akituak zirela denak, eta diende guzia heldu zela haien ganat, eta batzutan ez zutela erantzunik ere, eta ez dakit, agiri zen manera batez pixkatzaila zela, baina gogoa emaiten zidan, horrek. Baina nene ustez gehiago izan zen arberatzeko lehen urtean, urte horretan ez nuen lan egin, eta beraz ekaineko bi hasteak pasanituen, bi haste terdi pasanituen arberatzen. Ez nuen anloiten, baina eguneroan nintzen, permisaukan behin nuen, eta nene ustez mementu horretan oartu nintzen, bikaina zela, zinez iduritzen zait, ekarri zidala eni ere hainitz urte horretan festivaleko muntaketa eta desmuntaketan parte hartzeak. Ez dakit jendeekin ahiman horrek, elgarrekin jateak, momentu simpleak dira, baina ez dakit hor zinez senditu nuen bazela zerbait
Muntaketak behatu eta gozatzetik arduradun eta talde motoreko kide izatera, festivalaren ikuskera arrunt aldatu zaio urte gutxian Intzak Azamasuri. Egia da talde motorean izaiteak beste kezka batzu sortzen dituela ere gure buruan, zeta azkenean bada talde motorean aipatzen ditugu gaia initz, festivalaren bai kudeaketa. Aurtengoa bizki desberdinki bizitu dut talde hortaik, banuen ere beti pentsatzen duzu hori ere, espero funtzionatuko duela, ez duela euririk eginen, laguntzaile izaitean ere hori pentsatzen dugu, zenta dumaia litzateke, atxezarik ez izaitea, baina talde motorean girelaik badira beste aspektua iditz. Baina berdenboran ez dakit hainbeste talde motorean izaiteak didan gehien kezka sortu, baina bai arduradun pasatzeak ere, ni sartu niz arduradun eta talde motorean urtean pausua egin dut mementuan, nintzen aintzin arduradun. Eta beraz, zen ustez arduradun postu horrek daut gehien bat stresa sortu, talde motoreak baino gehiago, eta talde motorean alere iduritzen zait talde bizki indartsua zela, baziren duela urte batzu hor ziren batzu, baziren ere behiak, baina ez dakit aski indarra emaiten du hartzeak, behara astero biltzen zirela pertsona horiekin, eta helburuak dituzula festivalaren dako, eta ez dira bakarrik. Igande gauarekin emanen du aurtengo festivalak bere azken dantza. Akidura eta poz kolektiboa gorputzean nahasian. Egindakoa ospatzeaz gain, desmuntaketari ekinen baitiote laguntzaileek. Kontzertuen azken notak oraino entzun gabe. Buronak, zuizuatu? Eta luzeak izanen dira, ondorengo egunak. Herria atxeman bezala edo are ederrago utzi beharko dute festivaleko laguntzaileek bertako herritarrekin elkarlanean. Bortzeguneko desmuntaketan nostalgia ere ingo zaie, frustrazioak korapilatuko, baina oroz gainetik, ez dezaguna antzi, gutxiago falta dela aurrengo festivalerako. Eta bai, Uinen hildoan podcasta ere bere azken geltokira iritsi da. Eskertu nahi ditugu, abentura untan lagun izan ditugun pertsona guziak. Plazer bat izan da zinez. Batez ere, bideak segitzen duelako. Uinen hildoan, asmoak geroan. Elkarren ezagutza, daukagu gogoan. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara usteko zapalkuntzen sokak, dantza eta irriak, kantu zilargiak, gauontan zoriontsu da Euskal Herria. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara usteko zapalkuntzen sokak, dantza eta irriak, kantu zilargiak, gauontan zoriontsu da Euskal Herria. Munduko erronkak, herrien borrokak, bildu gara hausteko zapalkuntzen txokak, dantza eta irriak, kantu zilargiak, gauontan zoriontsu da Euskal Herria. Uinen hilduan EHZ festivalaren 30. urte urreneko podcasta da. Ataluntan, Aina Iriart, Elorri Arin eta Intzak Azamazuren ahotsak entzun ditugu. Narrazioa Aitor Zerbie eta Aimar Lopez, ideia originala elkarrizketak eta idazketa Aitor Zerbie Txexuri, Irati Fernandez Arbelaitz, Ana Sarria musika, Aimar Lopez Erasun eta Luma Irigoyen Etxeberri. Musika komposaketa Aizik Karrikaburu, eskerrak Debrutegia eta Antxeta Irratia. Eta kreditu hauen ahots izan zaren Charlotte Etxeberri. Podcast honen zazpiatalak Usurbilgo Udalak eta Jakin Fundazioak sustaturiko Joan Mari Torrealdai Bekaren bigarren edizioari esker egin dira. Uinen hilduan Eskoalegia Zuzenean festivalaren podcasta.